Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan banaketa ederantziz proportzionalak lantzeko problema bat ebatziko dugu. Zer azaltzen digute problema honetan? Telebista lehiaketa batean, irabazi duen taldeak 1.300 euro eramango dituela, bai? Baina, 1.300 euro banatuko dira, alderantzizko proportzioan, taldekideen artean, zeren arabera, taldekide horien utz egite kopuruaren arabera. Orduan, A taldekideak lau utz egitik izan ditu, B taldekideak 3 eta D taldekideak 2. Bai? Hauek dira ditugun datuak. Problema ebazteko urrats hauek jarraituko ditugu. Bai? Lehenik eta behin egingo duguna izango da banatzeko edo banatu beharreko kantitatea zehaztu. Kasu honetan 1.300 euro horiek dira. Bai? Zeintzuk izango dira zatiak? 4, 3 eta 2 utzi egiteak, bai, baina kontuz. Magnitudean arteko erlazioa aederantziz proportzionala denez, aederantzizko zenbakiak kalkulatu beharko ditugu. Bai, hau da, gero eta utz egite gehiago, gero eta diru gutxiago jasoko du taldekide horrek. Orduan, aederantzizkoak kalkulatuko ditugu. Bai, kasu honetan, laurdena, honetan herena eta honetan erdia. Bai? Bale, zeren artean banatuko den batura? Hau da, zatien batura. Zatien batura. Bai? Orduan. Laurdena gehi herena gehi erdia. 12, 3, 4, 6, 13, 12, bai? 3. puntua. Hemen daukagu. Bale. Unitateari dagokion kantitatea. Dakizuenez, unitateari dagokion kantitatea kalkulatzeko, kantitate hau zatitu behar dugu beste honekin. Bai? Beraz. 1.300 zati 13, 12. Egingo dugu biderketa gurutzatua. 13, kasu honetan, 1.300 bider 12, eta kasu honetan askoz ere errazagoa da kalkulatzea 1.300 zati 13, bai? Beraz, 100 bider 12, hau da 1.200 euro, bai? Unitateari dagokion kantitatea, 1.200 euro. Orain zer da egin behar duguna? Zati bakoitzari dagokion kantitatea kalkulatu. Eta horretarako gogoratu egiten duguna, da, zati bakoitza bider unitateari dagokiona. Beraz, A taldekideari, ze dagokio? Laurdena bider 1.200. Bai? Beraz, hau badakizu. 1.200 zati da, hau da 300 euro. Beta edekideari. Herena, bider, unitateari dagokiona, aurrekoan bezala, orduan honi 400 euro, eta azkenik, D, eta edekideari, bia ediz utz egin duena, €600. Egiaztatzen dugu, honen batura, hau dela, bai? 600 gehi 400, 1.000 gehi 300, 1.300. Beraz, ondo daukagu problema. Eta, listo, hau izan da guztia. Gogoratu, bai web orrialdean, bai YouTubeen jarraitu jakindun.